2025an Amorebietako kanposantuan egiten ari ginen desobiraketa prozesuari bukaera eman diogu, azkeneko biak kanporatuz, eta horietan atera ditugu 57 pertsonen hezurrak, gehienak noski dira gerran hildako konbatienteak, bai gerran bertan frontean edota ospitalean hil zirenak. Horien identifikazio prozesuan gaude momentu honetan. Bestalde, Orduñako kanposantuan atera genituen guztien gandik, identifikatu ditugu beste 17, entregatu ditugunak justo 2025an, gehienak Badajozetik eratorritakoa dira, eta beste batzuk Malaga eta Ziurralekuak. Aurten ere jarraituko dugu berriro prozesu horrekin. Bestalde, Nafarroan mordo bat sondaketa egin dira, mordo bat prospekzio egin dira emaitza negatiborekin, baina zorionez bi lekuetan aurkitu dira gizezurrak, eta bereziki destekatu beharko nuke Muniain de Gezaledoden ateratako bi gorpuen hezurrak, biak identifikatzerik izan direlako. Eta oso garrantzitsua da, eta segurazki urte honetan egingo dira beraien entrega. Bestalde, Euskal Herritik kanpo egin ditugu desoberaketak, Zorian, atera genuen bat, eta igual nabarmena izango litzateke La Palomako meategian egindako, putzuan egindako induzketa prozesua, amaiera eman diogulako, laugarren aldiz joan gera bertarata, amaiera eman diogu, aurkitu genituelako, zorionez aurkitu genituelako 4 pertsonen gorpuzkinak, eta 4 pertsona horiek oin daude identifikazio prozesuan, baina sekulako arrakasta izan duen aurkikundea da, kosta egin delako eta bereziki 36 metrotara sakonean zeudelako hilobiratuak, berriz bota egin bai zituzten leize hortara, putzu hortara, eta gainean mordo bat sentimentu bota egin zutelako. Bestalde, iaz, 2025an ospatu zen Arantzadiko egoitzan, kongresua berez, AEP, Asociación Española de Paleopatología deritzon kongresu nazionala egin zen, eta kongresu horretan oihartzun handia izan zuen eta partaidetza handia, benetan oso baliogarria izan da, oso dena ondo atera zitzaigun eta pozgarria izan da. Eta baita Balearetan aurten firmatu da bosgarren plana horretan helburua izango litzateke amaiera ematea bai Menorkan, bai Formenteran edo eta Mallorcan dauden hobi guztien prozesua. Bukatzeko geldituko litzaiguke Kuelgamunuseko proiektua handia, benetan erraldoia da, badaramagu 2 urte lanian bertan, eta lortu ditugu kajak topatzea eta eskaerak atenditzea. Berez, 2025an egin zen Borjako entrega, eta Borjan Magaionen egin zen hain zuzen ere leku horretan, egin zen 17 pertsonaren entrega. Eta benetan oso handia izan zen ospakizuna, porque nolabait arrakasta handiko topaketa izan delako. 2025ko urtea nahiko emankorra izan da arkeologia mailan. Betiko aztarnategitaz aparte, San Adrian, Amaiur, Irulegi, Artzit, Zaldua eta bar, zabaldu dugu gure lanak beste lurraldeta bai. Orduan hor interesantena igual izango da, Pirineus proiektua, hor bi aldetako mugaren bi aldetako lanak egiten, Donezarre eta Zalduan, baita ere, zenbait ikerketak aurrera eraman dira Balmedianoan, eta Faia inguruan, eta beste eremu askotan. Eta gehien bat, nabarmendu dugu baita ere, zenbait ikerketak bai, nahiko garrantzitsua izan du dira, bai Larraun Baiarako etxeari buruz, Lekunberriko antzineko lanbideak, Faroeri buruz, eta zerrenda oso luzea da, eta egia esan, urte osona izan dela. Aurten, nabaritu inbarko dugu baita ere Arantzadi programa baten parte hartu dula, aholkularitza moduan, eta egia esan oso programa politxa izan dela, eta
gure lanak pixka bat zabaltzeko eta beste perspektiba batekin hartzeko. Hori izan dela First Lego League, eta hor zenbait eskolak, Euskal Herriko zenbait eskolatikan etorri dira, gurekin egondu dira, gurekin partekatu dute gure lanak, eta beraiek gero sortu dute zenbait tresnak programa horren barruan. Dentro del Departamento de Astronomía, os voy a resumir más o menos las actividades que hemos realizado a lo largo del año 2025. Por un lado, hemos seguido manteniendo unas actividades a nivel de divulgación que son constantes o recurrentes a lo largo del año, pero que no por eso son menos importantes. A este nivel podríamos comentar, entre otras, pues esa colaboración que tenemos con Tabacalera, esos viernes astronómicos que repetimos mes a mes, que por cierto a finales de año hemos ampliado con unos martes astronómicos en Hondarribia, esas charlas que se van dando en los diferentes centros o colegios o grupos de gente relacionados con la astronomía, vídeos, colaboración con la federación, etc. Eso menos importantes. Por otro lado, a nivel de observación podemos comentar que este año ha sido un peor año para la observación de cometas. Aún así hemos podido observar algunos de ellos y aunque sea con dificultad, pues hemos podido verlos tranquilamente. Sí se puede decir que este año a nivel de medios de comunicación sí ha sido más llamativo esto por haber habido un cometa intersol, de fuera del sistema solar. Por otro lado, a nivel dentro de las actividades que hemos realizado este año, podríamos destacar por menos usuales o por otro tipo de características 3 de ellas. El primero es la que se realizó en octubre, las jornadas transfronterizas, donde hacía varios años que donde no participábamos en ellas, fueron en Vidar y allí pues estuvimos participando. Por otro lado, podemos decir las 34 ya, jornadas astronómicas que se han organizado dentro del Departamento de Astronomía, que se celebraron aquí en esta misma sala, y finalmente la que se realizó el 29 de marzo de 2025, un eclipse parcial de Sol en el que pudimos observarlo entre lluvia, nubes y ratos de Sol y tuvimos una gran afluencia de público. Pues nada, simplemente estas son las actividades que hemos realizado más o menos a lo largo del año 2025 en el Departamento de Astronomía. Botanika saian 2025 nahiko urte oparoa izan da eta ohikoa den bezala gure lan ildoei eutsi diegu. Bai, landare mehatxatuen jarraipenak, kontserbazioa, habitaten jarraipenak, baita ere divulgazioa eta hezkuntza. Espezie mehatxatuei dagokionez, germoplasma bankuan ia 500 espezieren bai polena, azik eta bilduta ditugu, eta horietatik 80 artean galtzeko zorian daude. Habitaten jarrepene dagokionez, 2025an bereziki lintzurak jarraitu dira, ezagune mota batzuk, baina baita ere oso garrantzitsua izan ere 3 proiektu handi lortu ditugu, habitaten eta habitat horiei loturiko espezien jarraipenerako. Laburbilduz direnak, itsaslagarrak, dunak, padurak, sastrakadiak eta baita ere larreak, eta arkaiztiak baita ere. Eta horiei loturiko hainbat espezie. Gero ere, 2025an urtero egiten den bezala, zenbait udalerritarako aholkularitza lanak egin ditugu eta udalerri horietan dauden dituzten lursail desberdinetan egin dira habitaten kontserbazio lan desberdinak edo kudeaketa lan desberdinak. Hezkuntzari dagokionez, 2025an ere, Ordizian, ohikoa den bezala, Oiangu natur eskola aurrera eman da eta 8-12 urte bitarteko ordiziarrak etorri dira eta egun pasa egin dute gurekin. Hezkuntzari lotuta edo divulgazioari lotuta egin dira baita ere hitzaldiak, irtera, txango ezberdinak eta baita ere parte hartu dugu jardunaldi, kongresu desberdinetan. Lugon, Donostian
Iruñan eta baita ere Valentzian. Durante el año 2025, el departamento ha colaborado con diferentes entomólogos del Estado y producto de ello ha sido una publicación en la que se ven los problemas a los que nos enfrentamos los que nos dedicamos a la entomología, sobre todo en el tema de conservación de las especies. La mayoría de las especies de insectos y animales relacionados son beneficiosas, pero ¿cómo protegerlas si tenemos los problemas de que es una inmensa variedad de especies, de que la taxonomía, es decir, la ciencia que se dedica a la identificación y clasificación de estas especies está hoy en día poco reconocida y que encima se trata de un grupo pues, que todavía tiene mala prensa entre el público general? Para ello, el departamento, desde luego, trabaja en diferentes líneas. La primera es haciendo un gran esfuerzo en diversificar los grupos a los que nos dedicamos. O sea, es ya habitual que hagamos coleópteros aprosílicos, bueno, escarabajos que están ligados a bosques viejos, a árboles viejos, a bosques maduros, que tienen un gran problema de conservación, o también a mariposas, abejas y otros insectos polinizadores, arañas que son depredadores de muchas plagas, etcétera, etcétera, bueno, y odonatos que están ligados también a microhumedales que tienen un gran problema de conservación frente al cambio climático. Al hilo de todo esto y enfrentándonos a estos problemas, por una parte hemos generado más conocimiento, sobre todo diseñando y participando en diferentes proyectos de seguimiento de todos estos grupos de insectos y relacionados, y por otra parte haciendo muchas labores de divulgación. Entre ellas las típicas de charlas, exposiciones, etcétera, etcétera, pero también con el proyecto Biartecomovie hemos realizado otras actividades como la generación de vídeos, imágenes, recorridos interactivos en el medio urbano. Con todo ello esperamos y seguiremos trabajando en el futuro pues, para mejorar la conservación de los insectos y de los artrópodos. 2025 urtea dolu urtea izan da gure sailean. Alde batetik, 45 urtez gure saileko zuzendari izan den Fermin Leizaola zendu zelako ekainean, eta bestetik urrian Koldo Artola gure kidea zen endolinguistak ere utzi gintuelako. Egia esan, kolpe emozional handia izan da guztia guretzat, baina oroimenaren eta jarraikortasunaren oreka horretan lanean jarraitu dugu. 3 izan dira gure lan ildo nagusiak, alde batetik ikerkuntza, bigarrenik katalogazioa eta amaitzeko divulgazioa. Ikerketari dagokionez, artxibo lanetan jarraitu dugu, gai etnografiko desberdinen dokumentazioa bilatzen, beste alde batetik, Barandiaran katedralen baitan, Euskal Herriko objektu etnografiko desberdinen ikerketak garatu ditugu. Katalogazioari dagokionez, hainbat proiektu estrategiko eraman ditugu aurrera. Alde batetik, Burdina taldearen bildumaren katalogazioarekin aritu gara, bigarren fasearekin hain zuzen ere. Oiartzungo Arizmendiaenea etxeko objektu etnografikoa katalogatzen aritu gara. Gure Arantzadiko bilduma etnografiko propioarekin ere katalogazioan aritu gara. Eta bestalde, zenbait kirikinoesi identifikatu eta katalogatu ditugu. Eta Errotarri Arrobien proiektuarekin ere jarraitu dugu. Lan guzti hauek edo zenbait behintzat aurrera lan emateko, voluntario, praktikatuko ikasleen, lana ezinbestekoa izan da, beraz eskerrak beraiei. Amaitzeko divulgazioa. Divulgazioa guk zentzu oso zabalean ulertzen dugu, eta beraz alde batetik erakusketak izan ditugu, ganbara bildumarena esaterako. Beste alde batetik, Fermin Leizaola etnografia jardunaldiak antolatzen jarraitu dugu. Hezkuntza programak ere izan ditugu, bai kultura eskola programaren barnean tailerrak eman ditugu, bai bestelako kontestuetan ere tailerrak eman ditugu, familientzat eta bestelakoentzat. Eta amaitzeko argitalpen bat ere izan dugu, zeina Nafarroako papergintzaren inguruan aritu den. Hau izango litzateke aurtengo gure lanaren laburpena, eta nik uste dut aurten ere erakutsi dugula, memoria eta ondarea berreskuratu eta zaintzen dugun sail bat garela, baina aldi berean gaur egungo gizartearekin etengabeko elkarrizketan ere ari garen saila garela. Geologia sailan diziplina anitzetatik egiten diegu geologiaren erronkei. Paleontologian, Arabako fauna fosilaren ikerketarekin jarraitzen dugu. Proiektu mota hauek luze jotzen dute, prospekzio, ustiapen eta analisien ondoren, 2025 urtean, artikulu zientifikoak eta divulgaziozko artikuluak prestatzen aritu garelako.
mikropaleontologiari dagokionez Joaquin Gomez de Llarena laborategian, mikrofosilak aztertuz, aintzineko Kantauriar itsasoaren itsas mailaren aldaketak aztertzen jarraitzen dute. Eta horretarako estuario berri baten ikerketarekin hasi dira, Bizkaiko Butroe estuarioa hain zuzen ere. Bestalde, Pablo Areso laborategian, GPOS proiektuari amaiera eman diote. Proiektu hau 2024 urtean hasi zen, eta bere helburu nagusia barrunbe kastikoak egungo klimaren berotzearen aurrean izango duten portaera ikustea izan da. Elkarlanean eginda proiektua, Pozelaguako Koba, Karrantzako Udala, Karrantza Harrobia eta Euskal Herriko Unibertsitatearen artean. Pablo Areso laborategikoek gainera, Zugarramurdiko Sorginen leizean garatu den geologia diskurtsoaren digitalizazio proiektuan parte hartu dute. Arantzadi Zientzia Elkarteko filosofiari jarraituz, geologiaren divulgazioa egiten saiatzen gara, eta horretarako bai norbanakoen zein entitate ezberdinen zalantzak argitzen saiatzen gara. Horretaz gain, urtero bezala, ibilaldi gidatuak, hitzaldiak, tailerrak prestatu ditugu, eta EHUko Kultura Zientifiko Katedrak argitaratzen dituen blogetan, artikulu divulgatiboak argitaratzeaz gain, Arantzadi Zientzia Elkartearen webean ere artikulu divulgatiboak publikatu ditugu, geologiaren nondik norakoak eta bitxikeriak ezagutarazteko asmoz. Hay dos fenómenos aparentemente opuestos que definen la vida: la capacidad de autoproducirse y mantenerse, la autopoiesis, y el cambio constante que surge de los errores y del azar, la evolución. Podríamos resumirlo con un refrán: quien tropieza y no cae, adelanta camino. Esta idea también se aplica a la vida del departamento, donde tratamos de mantener y evolucionar nuestras líneas de trabajo aprendiendo de los errores. En 2025 hemos mantenido nuestras 3 líneas habituales: gestión, investigación y divulgación. Y en el ámbito de la gestión hemos continuado con la construcción de micromedales y su seguimiento, el estudio de poblaciones amenazadas de anfibios, y como novedad hemos iniciado un plan de seguimiento de reptiles, un grupo del que aún disponemos de muy poca información en Euskadi. En investigación seguimos centrados en la ecología evolutiva y de la conservación, especialmente en el contexto del cambio climático y la adaptación a ambientes humanizados, y por ejemplo estamos estudiando cómo la vida urbana puede influir en la respuesta inmune, los parásitos o la coloración de las lagartijas. También hemos profundizado en la relación entre anfibios y mosquitos, identificando dinámicas que podremos aplicar directamente a la gestión de estanques y depósitos de agua. Por último, nuestra línea divulgativa ha dado un paso importante con el inicio de Biartecomúbil. Este proyecto busca poner en valor la biodiversidad urbana y las especies minorizadas a través de nuevas formas de generar una divulgación más significativa. A través de recorridos que conectarán pequeños documentales accesibles a pie de calle, vamos a explicar fenómenos ecológicos y evolutivos filmados en el lugar donde ocurren, incluso y especialmente en nuestra propia ciudad. Con ello, queremos que sea el propio ciudadano quien, al ver lo que ocurre en su entorno, comprenda él mismo el valor de ese patrimonio natural. Además, el proyecto incorpora el arte, la tecnología y la participación ciudadana, situándonos en el ámbito de la tercera cultura y ampliando el alcance de la divulgación para llegar a un público más diverso. Mantener e iniciar estas líneas de trabajo supone un desafío que sabemos que nos hará tropezar. Pero, como en la vida, lo importante es que esos tropiezos nos permitan avanzar y evolucionar. 2025an, historiarrea sailan, betiko lanekin jarraitu dugu, hainbat atal desberdinak ikertzen. Alde batetikan kobazuluak, aztarnategi mota desberdinetan, kobazuluetan, aire zabaleko aztarnategietan, herriska herrizituak eta megalitismoa nagusiki. Gure ikerketetan zentratu egiten gara gehien bat Gipuzkoako lurraldean, baina baita ere Nafarroa eta Araban. Eta kronologiari dagokionez, paleolito osoko ikerketak egiten ditugu, aztarnategi zarrinetan Prealiaitz bezala edo San Adriango Kobak, eta goi paleolitoa, erdi paleolitoa, Ermitia, Koskobilo, San Adrian Bera eta Prealiaitz, adibidez. Megalitoei dagokienez, aurten ere, 2025an induzkatu ditugu Pagobe Enkatu eta Andatza, eta baita ere Jaizkibelgo Arraspir multzoa.
eta herri arrisituei dagokienez, Basagain, induzketa klasikoak jarraitzen dute, Basagain, Munuaundi, Nurelu eta Babio. Eta baita ere, bestelako lan edo ikerketa txikiagoak, aztarnategiak aurkitzen, miaketak egiten, azken burdinaroko okupazioak eta erromatar garaiko okupazioak, gehiemat horiako bailaran. Andatza, Belkoain, Zarate inguruan, eta baita ere, Aranerrekan, Amasan. Eta aipatu behar da ere bai, gure ikertzaile gaztenek jarraitzen dutela bakoitzaren ikasketa akademikoekin, doktoreko ikasketekin, eta horren guztiaren ondorioz, ari gera argitalpen zientifikoak eta divulgatiboak egiten, eta lan akademikoak ere bai. Eta bukatzeko, gomenaldi bezala, aipatu nahi nuke, gure maisua eta laguna izan dena Angel Armendariz hil zela 2025 eta guretzako galera handia izan da. Bere omenez lan guzti hauek. Alde batetik, urtero bezala, txango ugari ditugu mendira, bai hileko atzeneko zapatuan, sailaz kanpoko jendiakin, eta bai gure artean, hori da gehien gustatzen zaiguna, eta modu hortara, lainketa ugari ditugu, ezta? Irteratan aurkitutako materiala, bilduten dugu, sailera ematen dugu astelenetan, etxeak hartzen dugu mikroskopian behitzeko, sailkatzeko, gero behar bezala ondo lehortu eta konserbatzeko, datu basean sartu, etiketak atera, sobretan sartu, kongelatu eta herbarioan sartzeko, ezta? Lan honi esker, 1.200 lagin berri sartu ditugu herbarioan, nahiko pozik gaude zenbaki honekin, eta gainera, usten deziala, 88 espezie aurkitu ditugu, guain arte aurkitu ez ginunak, ezta? Beraz, honekin oso pozik gabe. Bestalde, udazkenian, ohikoa dan bezala, erakusketa mikologikotan eta parte hartu gendun, bi herritatikan deitu ziguen, Zarauztikan eta Legazpidik, eta gure saileko kideak izan ziren erakusketa montatzen laguntzen, ezta? Material identifikatzen, etiketa botatzen eta bar, eta Alkizan izan gendun baita ere beste ertera gidatu bat, ezta? Urteko gauzarik berezienak guretzako izan dira gure jardunaldi mikologikoak, ez gure jardunaldia dialako, baizikan 50. jardunaldiak zielako, eta horiatikan pixka bat berezi izate aldera, pixka bat desberdin antolatu ditugu, ezta? Alde batetik, urribukaeran, Gipuzkoako argazkilaritza elkarteko egoitzan, haiekin elkarlanean edo haien laguntzarekin argazki erakusketa bat plazaratu genduen edo utzi genduen irikita jendearentzako eta nahiko harrera ona izan zuen. Beste alde batetik, aurtengo jardunaldietan ere, hitzaldi bat edo bi eman ordez, 3 hitzaldi izan dira. Eta baita ere, azpimarratzekoa da, Jose Manuel Lekuonari horren beste urtetako lana eskertuz, urrezko insignia ematea eskatu ginula zuzendaritzari eta hala onartu zutela, eta oso pozik daude erabaki horrekin, gure ustez hala merezi zuelako, ezta? Eta bestalde, Pedro Arrillaga eta Itziar Maiozek ere liburu bat argitaratu zuten, liburu divulgatibo bat, baina baita ere, beraien nahi izan zen, liburu hau, 50. jardunaldi mikologikoakin batera aurkeztea, eta liburu hau akuariumen aurkeztu zen baita ere jardunaldi mikologikoetan zehar. Eta bestalde, oraindik ez da bukatu, baina 2025an ere, saileko Josepo Teres, Unai Fernandez eta ni, lanpetuta ibili gira, onddo liburu gorri baten inguruan lanian, ezta? Egia esan, daukagun lan taldea handiagoa da, 14 lagun gera, baina, arantzadiko parte importante badagor.
Eta liburu hau jaia bukatuta daukagu, usten dugu ondjoen konservazioan oso berri ona dirala olako liburu bat izatea, ondjo mehatxatu liburu bat izango da 50 espezie dauzkana, eta 2026 urtean argitaratuko dara. Eta esan bezala, nik uste Arantzadiko kideen laguntzari gabe, liburu hau pixka bat erren gelituko litzakela. El principal hito del Departamento de Ornitología en 2025 fue la publicación del Atlas de Aves Migratorias de Euskadi. Es un trabajo que aglutina toda la información de recuperaciones de aves anilladas en el territorio y recuperadas en otras zonas y viceversa. Son datos de más de 75 años, miles de recuperaciones que en definitiva resume, aglutina toda la información sobre esta temática que existe en el territorio. Es la primera vez que se hacía un trabajo de esta naturaleza para Euskadi y uno de los pocos también que a este nivel existen a nivel estatal. Además, este atlas se publicó en paralelo a la defensa de una tesis doctoral sobre esta materia, que siempre es también un hito destacado dentro de un departamento que se defiende una tesis doctoral. Y bueno, en esta línea también, en paralelo, se hicieron los análisis de un segundo volumen dedicado al análisis de marcas especiales, un tipo de anillamiento particular que se publicará en el año 26. Por otro lado, en el ámbito del anillamiento también, destaca el crecimiento imparable que continúa en la oficina de anillamiento en cuanto a número de anilladores y datos. Estamos hablando ya de más de 500 personas asociadas a nuestra oficina de anillamiento en todo el estado y una base de datos de más de 2 millones de registros. Por otro lado, cabe destacar un análisis muy avanzado ya de los atlas de aves nidificantes de Vitoria-Gasteiz por un lado y de la comarca de Pamplona por otro, que se publicarán en el año 26. Se publicó también en el año 25 una monografía dedicada a la gaviota patea amarilla, sobre la cual llevamos 25 años ya estudiando esta especie en la costa vasca principalmente. Y por último, continuamos con líneas de trabajo como la conservación de aves asociadas a edificios, proyectos de educación ambiental en colegios y en municipios, sobre todo con población escolar.